euskara taldia, oindela pare bat urte sortu zen euskara talde bat izen zen, unibertsitatean sortutako bider batetik, gu baino pare bat urte nausixo hasienak sortu zauen, eta aurretik izokinen biltzarra izeneko euskara talde bat egon zen, baina arazo desberdinen gaitxik desagertu izan, eta hori berbiste aldera ikasle talde bat elkartu eta sortu zen talde hau. Azken finean, etorkizuneko irakasle izango garen heinean, pentsetan gau ikasliok formatu bigarela eremu euskaldun baten eta apurra kontzientzia hori eduki biogula gero gure ikastoletan ikasliei be transmisio hori emuteko, ze bestela transmisio eten ingo da eta sustatze hori ez da bermatuko. Pansan urtean hasi ginen apur bat garra pizten, eta ingenitxun urtean zihar bi ekintza holan klabe izen zienak. Aurtengo ekintza zehaztuen artean gaur Euskararen eguna abenduak 3 dela aprobetxauaz, goizosoko egitarau antolatu bat indou, hizkuntza tutoriekin elkarlanian. Gugandik urteten dako, gure interesetatik abiatutako egitarau bat proposo gauen, baina gero hizkuntza tutoriek asko lagundu duzkue osatzerako orduan, gauzak aurrera eruteko orduan. Aurrerantzian badaukogu beste proposamen batzu, egingo arrabotxe eguna aurten aurre ikusten da oinaten itxia. Gero ekintza kulturalen hastian fansan urtekuaz baliatu sakanpaldixa aurrera erungo, eta euskaraldiakin lotuta badaukogu buruan zehose sustatu eta antolatzen.